Momentua da, hainbat enpresatan, baina asko eta asko blokeo egoeran daude, horrek 11 greba piztu dituelarik. Aurretik aipaturikoa kasu. Peio Igeregi ELA sindikatuko negoziazio kolektiboko arduraduna izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa, Eguerdiko magazinean eta horrela iritzi dio gaiari. Zientifikoki neurtuta daukagu. Azkeneko 20 urteetan 2020 urte izan da, hitzarmen kolektibo gehien eguneguta izan dituen urtea, eta hori izan da 2019 izan delako ere bai, azkeneko 20 urteetan greba gehien izan dituen urtea. Bata bestearekin erabalduta dago, guretzat inuzente alitzateke pentsatzea patronalak lan baldintzak berez hobetuko dituela borondate hutsarengatik. Patronalen egitekoa da irabaziak pilatzea, eta gurea da aberastasuna banatzea, eta hori indar harreman kontu bada, eta horregatik grebak ezinbestekoak izango dira lan baldintzak hobetzeko. Gaiz aldatuta, lerroburuekin jarraiki erronka demografikoaren aurrean bestelako politika publikoak eskatu ditu Euskal Herria Bilduk eta zaintzen antolaketa aldatzeko eta bizitza duina bermatzeko zenbait proposamen egin ditu. Besteak beste, seme-alabak izateagatik laguntzak ematea, zaintza unibertsalerako eskubidea bermatzea, alokairuen prezioak mugatzea eta lan jardunaldia murriztea proposatu du koalizioak. Demografiari buruzko osoko bilkura egin dute Eusko Legebiltzarrean Euskal Herria Bilduk eskatuta zuzen ere. Izan be koalizioaren arabera eredu demografiko efiziente, justu eta jasangarri bat sustatzaren erronka du Euskal Autonomia Erkidegoa. Koalizioa kritikoa agertu da Eusko Jaurlaritzaren 2030ko demografia estrategiari buruzko dokumentuarekin. Nerea Kortajarena Legebiltzarkideak azaldu duenez, dokumentu horretan egoera demografikoa zabal deskribatzen da, baina azkenan jaiotze tasa sustatzeko helburuan jartzen da azpimarra behin eta berriro. Baina euskal gizarte zerbitzuen garapenerako planteamendu zehatzik ez dago. Eta 10 urtetarako estrategia batetaz ari gara, 2008an gestatu zen idea batena. Emantzipazioari bideak laguntzearen arlo honetan planteatzen zaigu gauzte lagun, martxa honetan, 2030ean, seguraski gazte lagun baldin bada formula, 50 urtekin gazteak izango dira, hori esan zuen Eraitzek ere. Erlazio patriarkalak ez birsortzeko ez da planteamendu bat egiten, eta ez dago, adibidez, politiken analisi bat edo planteamendu bat egiten horiek bideratzeko ez. Bestaldetik agerraldia egin zuten atzo goizean Euskaren eta ikusentzunezkoen arloan lan egiten duten hainbat elkarte eta gizarte eragileek ikusentzunezkoen legeak jaso beharreko ardatz nagusiak proposatzeko bestak beste nabarmendu zuten hizkuntza gutxitu bakoitzak kuota jakin bat izan beharko duela. Izan ere bihar ekingo diote ikusentzunezkoen lege orokorraren eztabaida formalari Espainiako Diputatuen Kongresuan, eta beraz orduan eztabaidatuko dira lege proposamen horrek izan dituen ekarpen eta zuzenketa guztiak. Aurreikusten da maiatzaren 26 bozkatuko dela legea osoko bilkuran. Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia eta Ales Aginagalde pantaiak euskarazeko bozeramailea urren ez urren. Hartu behar den lege horrek benetan gurea eta gure bezalako hizkuntzen presentzia duina bermatuko badu, beharrezkoa da lege horrek elementu batzuk jasotzea. Besteak beste, bai finantzazio kuotei dagokienez, bai emisio kuotei dagokienez, beharrezkoa da gure eta gure bezalako hizkuntzek kuota zehatz bat izatea. Streaming plataformetan geolokalizazio bitartez bertako edukiak nabarmendu daitezela, Euskal Herriaren kasuan, euskerazko edukiak nabarmendu daitezela geolokalizazioaren bitartez, edota momentura arte diru publikoz bikoiztuta edo azpidatzita izan diren eduki guztiak azpidatzi edo bikoizketa horiekin eskaini ditzatela derrigorrez. Eta legez urratsa egin du Madrilek abortuaren legaren proiektua onartu dute Espainiako Gobernuko Ministroen Kontseiluan. Lehen pausoa da emakumeen sexu eta ugalketa eskubideak bermatzeko bidean. Baita hori baino gehiago ere, Irene Montero berdintasun ministroaren esanetan, hortaz Monteroren hitzetan arauaren helburu nagusia izango da abortatzeko eskubidea bermatzeko bidean, gaur egun dauden trabak kentzea, baina askoz harago joango da. Ministroak atzoko agerraldian azaldu legez, ugaltzarekin, sexualitatearekin eta menstruazioarekin lotutako eskubide gehiago bermatu nahi dituzte lege horren bitartez. Hoy también aprobamos en el Consejo de Ministros y Ministras la nueva ley del aborto,
es una ley para la garantía de los derechos sexuales y reproductivos de las mujeres, que, como saben, son un medidor fundamental de la calidad democrática de un país. El derecho a decidir sobre nuestros propios cuerpos forma parte de nuestro derecho fundamental a la salud, pero además es la puerta de entrada al ejercicio de otros muchos derechos en la vida cotidiana de las mujeres, el derecho al trabajo, el derecho a la participación política, y, por tanto, estamos haciendo una ley para garantizar que las mujeres pueden vivir mejor y para garantizar que las mujeres pueden desarrollar sus proyectos de vida con total libertad y con plena garantía de sus derechos. Eta lerroburuekin amaitzeko kiroletan, Pauliena Royaskesek irabazi du 2022ko Durango emakumeen saria. Kanjon Racing taldeko txirrindulariak 2 ordu 55 minutu eta 58 segundo barri izan ditu. Astearte honetan Durangon hasi eta amaitu den 113 kilometroko ibilbidea betetzeko. Royaskesek etapako azken igoeran jo du erasoa, Goiuriako igoeran, beste 4 txirrindularirekin batera egin du iestropeletik, baina azken kilometroetan inor ez da gai izan haren erritmoari eusteko eta bakarrik iritsi da mugaran garaipena lortuta. Asteazkeneko kontuak horrela, heldu diezagun eguneko argazkiari. ELA, Comisiones Obreras, LAB, USO, SK eta CGT sindikatuek deituta lehen greba eguna dute gaurkoan, Arabako metalgintza sektorean lan hitzarmen baten alde. Gaurkoa zain beste 2 greba egun deitu dituzte mietzen 24an eta 26an izan ere 20 urte igaro dira, lan hitzarmena berritu gabe eta horixe salatzeko manifestazio bateratua egin dute goizean Gasteizen. Bertan izan da Estilana lankidea. Arabako metala kaleratera da Gasteizen, deituta daude 3 greba egunetako lehenengoan, 20.000 langile inguru daude deituta, gaurko 24ko eta 26ko lanuzteetara. Goizean piketeak izan dira eta jarraipen zabala izaten ari dela diote sindikatuek. Arabako metalaren hitzarmen duin baten alde, ELA, Comisiones Obreras, LAB, USO, ESK eta CGT sindikatuek grebara deitu dituzte sektoreko 20.000 bat langileak. Aste honetan eta hurrengoan 3 greba egun izango dira maiatzaren 18an, 24an eta 26an negoziazioetan aurrera pausorik eman ezean. Arabako metalgintzaren sektoreko milaka langile greban daude gaur maiatzaren 18an 3 greba egunetako lehenengoan. Eguneko lehen ekintza informazio piketea izan da goizeko 5 eta 4 Mercedesen. Ondoren, manifestazio bateratua abiatu da 11:30 Bilbo plazatik. Manifestazio eta lanuzte egunen bidez, Araba osoko metaleko langileek bizi duten egoera salatu dute eta aurrerantzean lan hitzarmen duin bat lortzeko aldarrikapen eta borrokarekin jarraituko dutela gogoratu dute. Ikustea Araban 20.000 pertsona lan hitzarmenik gabe daudela, Gasteizko jendea eta Arabako jendea apoiatzea, eta enpresarioa zehozen mugitzea. Borroka da bidea, ez dago besterik egin behar. Borroka eta borroka irabazi arte. LAB sindikatuaren arabera jarraipen zabala izaten ari da Araban. Ia erabatekoa besteak beste Elecnor, Detesa, Tubacés eta Inausa lantegietan. Mercedesen berriz 130 ari dira ekoizten. Hondikan gaude ikusten enpresetan nola joan den, baina esan dezakegu pozik gaudela, izan ere Mercedesen ibili gara, Mercedesen ekoizpenari mina egin diogu, eta hori gauza handia da, jende asko ibili gara piketetan, eta gero bai enpresa askotan jarraipen oso zabala izan dutela, eta itxi ditugu enpresa asko, eta argi izan nahi diogu patronalari da, berak ez badula jarrera aldatzen, guk berdin jarraituko dugula, beste 2 egun ditugu aurretik, jarraituko dugu borrokatzen, eta patronalaren esku egongo da, beste 2 egun egotea edo gehiago egotea. Adi jarraituko dugu metalaren sektoreko negoziaketa, gainera Bizkaian ere bada dagoeneko greba hotsik sektore berean. Orain baina Gipuzkoara joko dugu, Gabirian baita Udane Arbeo lankidea injustu lurkide izeneko hitzarmena sinatu dute, inguruko herrietako 192 elkartek zer gehiago dakigu Udane. 90 metroko 431 elektrizitate dorre eraiki nahi dituzte Nafarroako Barasoain herritik honaino Gabiriaraino. Eta hemen ikusi dezakezuen itsasoko elektrizitate zentraleraino helduko da Goitentzioko linea. Espainiako elektrizitate sareak eta forestaliak nork bere aldetik eraiki nahi dituzten Goitentzioko linea proiektuak Orbaibar eta Goierri baiaren arteko eremu horretan elkartuko dira eta ekialdetik mendebaldera zeharkatuko dute Nafarroa Gipuzkoaraino. Horren aurka lurkide izeneko hitzarmena sinatu dute inguruko herrietako 192 elkartek eta datorren maiatzearen 29rako manifestazioa deitu dute aurretik aipatutako Barasoain eta Gabiria herrien artean. Bertan, esan bezala, maiatzaren 29an
protesta egingo dute. Lurkide hitzarmenen sinatzaileek adierazi dute asumitu ezinezko burugabekeria dela goi tentsioko linea hori eta elkarten arabera proiektu honek ez dio erantzuten elektrizitate hornidurari lotutako beharrei. Bestalde sinatzaileen arabera goi tentsioko linea proiektuok mehatxu larriak dira bai ingurumenarentzat, bai inguruan biziren animalientzat edota gizakiontzat ere. Entzun dezagun jarraian Asier Agirre, Gabiriako baserritar kaltetuetako bat. Ingurune aldetio izugarrizko kaltea sortuko do, zatio menditan hainbat pista berri eraikiko ditue poste eta iritsi alizateko, eta gero poste horik hainbar duen lekune, 100 metro karratuko esplanada bat prestatu behar due, eta gero 100ko makina zara sartu batxue. Orduan, sortu batxuen pistak gutxinez 4 metro zabaleko izango die, eta pista berrik bintzet ezente sortu behar ditue. Gero basotane, pinurik eta pagok eta asko bota behar ditue, proiekton ikusten deunez, 3000 eta piko edo beraiek esaten du, baina hori seguro gezurre dela, zati hasiera bat egiten du etorri eta markatzen ditu 4 edo 5, baina gero egiten hasten garaien botatzen ditu askoz gehiago. Eta esan beharra da, hau Aizkorri Aratz eta Aralar Parke Naturalan tartetio pasatzen dela, eta parke naturalak hainbeste landu eta aigea egiten, eta momentu honetan dana txikitu, hainbeste pago eta hainbeste botatzeko prest daude. Gero osasunen dare honek kalte nabarmena die, zati Europatik aholkatzen du, bintzet kilovatio bakoitzeko metro bateko distantzio mardola, etxeta, o herrita, bizka gehiago, baina etxe baitzea. Eta hemen kasu askotan, zerainen badago baserri bat, 80 metrota gehitzen dana, mution 120 bai, hemen 200 azpiti badago Gabirine bakarren bat, esan barra dugu, Naparron beste herri baten 40 metrotara gelditzen dela. Osasun aldetio eraik esaten duela ez daukela kalteik, ez daukela kalteik, zu momentu batean azpiti pasatzen mazea, baina bertan egoten mazea, egun guztin, hori kalteik nabarmenak eta nahiko demostrata dare. Bestaldetik, Eusko Jaurlaritzak 1,5 milioi euro bideratuko ditu, toki garapeneko estrategiaren babespeko proiektuak finantzatzeko azalduko diguzu danez zeintzuk dira xehetasunak. Eusko Jaurlaritzak 2022 honetan 1,5 milioi euro bideratzea onetsi du itsas garapen elkartaren proiektuak finantzatzeko. Diru laguntza horien helburua da arrantza eremuen garapen jasangarrian aurrera egitea Europako itsas eta arrantza funtsen esparruan. Deialdiaren xede diren ildoak inbertsio produktiboetarako hala nola enpresak sortu eta garatzeko, nahiz ez produktiboetarako eta enpleguak sortzera bideratutakoetarako izan daitezke eta eskabidei dagokionez pertsona fisikoek aurrez aurre edota modu elektronikoan egin dezakete aldiz. Pertsona juridikoek modu elektronikoan soilik eskatu ahalko dituzte, aurkeztu ahalko dituzte eskabide horiek eta horretarako Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio publikoaren egoitza elektronikoan sartu beharko dira. Kontuan izan aurkezteko epea hilabetekoa izango dela eta hori, agindua indarrean jartzen den egunetik zenbatzen hasiko da. Jarraian entzun dezagun, Bingen Zupire Eusko Jaurlaritzako bozeramailea aurreko ekitaldien inguruan. Igaz, 86 proiektu ezberdin finantziatu ziren helburu honekin, eta besteak beste mikroalgen hazkundea, arrainketuen ekoizpena eta arraintza instalazioetan autokontsumorako eguzki plaken instalazioak sustatzea izan ziren. 2021 batean, 38 lanpostu sortu ziren programa honen bitartez, eta 38 horietatik 22 emakumezkoak izan ziren. Beste gai batzuei helduta berriz aipatu gure erreburuetan ere Espainiako Kongresuak ikusentzunezko lege berrian eztabaidari ekingo dio bihar ostegunarekin. Eta horixe izan da lehentxeago udanek berak azaldu digun lege egitasmoaren gaia alere legez gabiltzala, esan bezala aipatu gure erreburuetan urratsa egin du Mariek abortuaren legearen proiektua onartu dute Espainiako Gobernuko Ministroen Kontseiluan. Lehen pausoa da emakumeen sexu eta ugalketa eskubideak bermatzeko bidean baita hori baino gehiago ere Irene Montero berdintasun ministroaren esanetan entzun dezagun. Hoy también aprobamos en el Consejo de Ministros y Ministras la nueva ley del aborto.
es una ley para la garantía de los derechos sexuales y reproductivos de las mujeres, que, como saben, son un medidor fundamental de la calidad democrática de un país. El derecho a decidir sobre nuestros propios cuerpos forma parte de nuestro derecho fundamental a la salud, pero además es la puerta de entrada al ejercicio de otros muchos derechos en la vida cotidiana de las mujeres, el derecho al trabajo, el derecho a la participación política, y, por tanto, estamos haciendo una ley para garantizar que las mujeres pueden vivir mejor y para garantizar que las mujeres pueden desarrollar sus proyectos de vida con total libertad y con plena garantía de sus derechos. Gauzak horrela Bilboko kaletan izan da hamaikako lantaldea, herritarrei onartu berri den zirriborroaz galdezka, ikus ezagun zer dioten bilbotarrek. Dira gauzak, zentzugabekoa da gauza hauen kontra egoteak. Zitza erdia ibili naiz horren alde, ez naiz atzera bueltatuko. Nire ustez txarragoa da ume bat izatea, orduan uste dut hobeto dagoela abortatzea gurasoen baimenik gabe, ume bat izate baino. Nik uste eta aurrerapen garrantzitsu bat dela, bai uste eta 16 urtekin ja kontzientezala egiten duzun zure gorputzarekin, zure bizitzarekin, eta azkenean ume bat izateko nahiko gaztezea oraindik, eta uste eta aurrerapen nahiko garrantzitsua dela. Y creo que 16 años es todavía para mí una niña que yo creo que debe tener el consentimiento de sus padres. Bueno, nik uste dut gurasoak beti jakin beharko luketela zer gertatzen zaien bere umei, zeren laguntza handia dira beti, espero dut. Y todo me parece estupendo, hay que ir con los tiempos. Ustez oso ondo diruditzen da lege berri hau, ze gure decisión da, al final. También lo veo un poco peligroso. Bueno, ni ez nago ados, nire ustez, urte horrekin adostasun behar du gurasoengatik. Ondo iruditzen zait, eta ez dakit zergaitik beste pertsonek gizonak ez daukatenez hilekoa hori buruz opina behar dute. Hileko mingarri bat izatean nahiko gogorra den gauza bat da, eta bai baja bat eduki aldula hori pariatzeko edo. Entzuten dute, nire inguruan kostatuko da gehiago ze ezin dute ulertu. Gizonak izango balirakiko lukete baja eta 1000 bajas. Emakumeak aukera hori badaukate, kontratatzerako orduan, gehiago pentsatuko duzu. Nik uste dut abortoa eskubide bat dela, orduan doainik izan behar dela, eta horregatik ospitale publiko bat guztietan egon behar da aukera hori, uste dut. Azkenean uste dut hori eskubide bat dela eta guztion eskura egon behar dela, eta ezin da bakarrik leku zehatz batzuetan egon eta hiri batzuetan. Azkenean ospitale guztietan egon beharko den zerbait dela uste dut. Oso ondo, nire sasoian Londresera joan behar zen, orduan hemen izan behar da, etxean eta baimen guztiarekin. Erasoen aurrean Trasmari Boio autodefentsa lelopean ehunka pertsona elkartu ziren atzo iluntzean Bilboko Arriaga antzokiaren parean, Bizkaiko 28 koordinakundeak egindako deialdiari erantzunez. Egoeraren larritasuna azaltze aldera azken hilabeteotan izandako erasoak zerrendatu zituen koordinakundeak LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunaren harira. Bestak beste Bilboko MoMA diskotekan berrik izandako eraso lesbokoa, Zornotzako talde erasoa eta Getxoko erasoa izan zituzten gogoan. Kolektiboko kideak kezkaz mintzatu ziren atzoko kontzentrazioan, azken aldian indartu diren gorroto diskurtso ugariengatik eta baita komunikabideek kolektibo horien aurkako erasoei ematen dien trataeragatik. Ere urtero legez, hainbat eragilek egin zituzten elkarretaratzeak Euskal Herriko hiriburuetan atzoko egunez, herritarrek grinez egin zuten bat deialdiekin eta tinko egin zuten protestain bat herritan ikusitzaun jarraian Bilboko irudiak. Indarkeria bolada bat bizitzen ari gara, eta nezta komunikabideek zilegitasuna eta garrantzia kentzen saiatu edo morba alikatzen, gure bizitzak garrantzitsuak dira.
Erakunde, alderdi politiko, komunikabide, elkarte eta sindikatu guztiak sineratzen ditugu. Zerbait egin dugulako gure heriotzei garrantzia kentzen dietenen isiltasuna konplizea salatzen dugu. Sistema polizial edo judizialek bigarren mailako subjektu gisa tratatzen gaituztela sinalatzen dugu. Jasaten ditugun gaiten erroa leporatuz. Herritar zintzoen arreta merezi ez dugulakoan. Sua cis-heteropatriarkatuari, udalen arrazakeria eta apolofobiari sua. Erasorik ez, erantzunik gabe, ez dira pasako! Hizkuntzen bueltako helduta berriz Gazte euskaltzaleen sareak deituta Euskara aurrera Euskararen aldeko egitasmoa aurkeztu zuten apirilean hainbat euskaltzale ezagunek Donostian, maiatzaren 21 manifestazioa deitu zuten eta larunbat honetan, arratsaldeko 5:00 ekingo dio ibilbideari manifestaldiak Donostiako Antiguako tuneletik. Aurreko astean euskalgintzako dozena bat eragilek ere bat egin zuten mobilizazioarekin, euskaren normalizazio prozesuak bultzada eta belaunaldi berriak behar dituela argudiatuta. Bada eguerdiko magazinean konexioa dugu Maialen Artea Gazte euskaltzalen sareko kidearekin eta lase mintzatu da ekimenaren xedeaz. Bai, Euskara Aurrerak planteatzen duen xede nagusia da nolabait herri bultzada bat emotea euskararen borrokan, ez? Lemak berak planteatzen duen moduan, aurrera pauso bat emotea, jauzi bat emotea eta baldintza batzuk sortzea euskararen borrokak dikozen erronka berrientzako. Bai, momentu puntual batzutan, euskararen borrokak sortzen seguralako loraldi txiki bat, ez? Baina somatzen genuen, gero planteatzen ziren ekimen horiek ez zeukiela islada bat nolabait bultzada horretan. Orduan, guk ikusten genuen erronka euskarateko zen erronka berrietarako behar zirela aurpegi berriak, forma berriak, hausnarketa berriak eta erantzun berriak. Eta guzti horretara bidean, uste dugu Euskara Aurrera ekimenak lortzen dugula pixkat planteatzen den erronka nagusi horretarako bultzada handi bat emotea. Horda, euskaraz lasai aritzeko guneak sortzeko deia egin diete era guztietako entitatei Euskaraldiaren antolatzaileek aurtengo udazkenean egingo den ekimenaren 3. edizioan. Berriro ere ariguneak izango ditu protagonista Belarri Prest eta Ahobizekin batera. 2022ko azaroaren 18an hasi eta abenduaren 2an amaituko da. 2020an egindako bigarren edizioan bezala entitateek parte hartzeko aukera izango dute aurten ere eta berauen funtzio nagusia euskaraz lasai aritzeko guneak sortzea izango da. Bada gaurtik aurrera zabalik dago entitateek eurek euskaraldian izena emateko aukera. Barte egin dugu konexioa Goiatz Urkijo ekimenaren koordinatzailearekin. Guretzat, norbanakoetzat bezala euskararentzat ere urte zailak izan direla azken bi hauek. Eta hasteko nondik gatozen gogora ekarri nahiko nuke, uste dut beharrezkoa dela gogoratzea aurreko korrika etzela egiterik izan, eta 2020ko euskaraldia egin genuela, pandemia gainera, baldintza berezi eta zailetan, eta esango nuke euskaraldiaren bigarren edizio horren lorpenik garrantzitsuena hori bera izan zala, ariketa bera egitea horrelako baldintzetan. Ostera ikasi egitasmoak eta Euskal Herriko Unibertsitateak udako topaketa pedagogikoen aurkezpena egin dute elkarlanean 31 ikastaro antolatu dituzte eta artean lehen hezkuntzako eraldaketara bideratutako ikastaro berezia El Martinet ikastetxea ekarriko duena. Uztailaren 4, 5 eta 6an izango dira ikastaroak Donostian eta izen ematea zabalik dago ekainaren 15 arte ikasiren webgunean.
22. udako topaketa pedagogikoen berri ematera gatoz gaur EHU-ra. 31 ikastaro hauetan anitzak izango dira gaiak, artea, Montessori pedagogia sistemikoa, gogoetarako, zaintzarako ikastaroak izango dira. Sorrera, irakasle ezberdinen beharretatik eta Euskal Herri osoan zehar haur hezkuntzan eman den eraldaketa horri jarraipen moduan ikusten dugu. Elkarlanetik sortutako udako topaketak dira eta elkarlan horretan ikastaro bat antolatu dugu. Lehen hezkuntza eraldatzen izenekoa. Azkenik, matrikulaziorako maiatzaren 7 irekia da izen emateko aukera eta ikasiko weborrian dugu izen emateko aukera hori, ekainaren 15 arte, 3 bikoitza ikasi.eus helbidean. Bada, asteazkeneko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren amaierara, gaurkoan Xutik taldearen kantu berrien azalean abesti eta bideokliparekin agurtuko zaituztegu. Horren bestez gustatuko zaizuelakoan besterik ez aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.6 atarian ondo izan eta bihar arte.